Da, beste gauza bat gaur egune, oin asko do, problema bat da benien emakume bat izo zer iotzi lazer gau beste, ba, manifestazioek eta klar, da ondo dote jarretu mediten. Baina hor dut denboran, izo horretan okin gainoen problema bat, neska bat, apurra defizienti esana. Izalet. Zartu abien hoja baten, batzuen hartien, dania egizan, eta orduen Maritere eta Maritere bera bat izen zen, Maia eta denunzio egin. Da momentu orduen batzu euren ganera, da baten gurasuek eta te voy a matar, te voy a ba, kriston, tu es la culpable, que eso no hay que denunciar, porque no sé qué, no sé cuántos. Oin baino, askoz bego gorra be, da momentu horretan, baina kalien da, jote, joen, da, bueno, pasau bien oso txarto, baina argi eukien. Pasauta bien txarto, ez egin zutena biolazio, ez egita biolazio, salatu abiena. Salatu abiena. Zuek. Ba, salatu abiena, eta gehien eurretik zan ebilitzen, eurrek eberak eta gare, bueno, baten ama etorritek, te voy a matar, te voy a hacer no sé qué, tú eres la culpable, bueno, oso txarto, pasau bien, salatu, salatziar. Se orden, claro. Baina, hori urtasko da. Da, kriston folioi, eh? Gara, bote hiru, bari zen osan hori? Bai, huel, ez da, enazako horretan hau ine fetxa, enazako horretan, baina, bizi zen, hau ino, eta marrote, no, eta duz. Hori zen zen, manada bat, orain... Bai, gaur egun manada zen da baino, gartu bat zuzartu zen, bai, horre hon zen, eta eskondu zen, da... Nesta? Ba, eskonduen handrie be, oh, kristonak, gara martxau zen emendik, baina, hor momentu baten, kalien da, bera gana etorrik, bueno. Da, defensa askorik ez jendik izilik. Eta horrik juizio eukia bien? Ez. Ez ari juizio eukia zen zer. Da, jendik izilik.